Eskola hiru eraikin ditu. Bat, bi, Hiru. gure eraikina. Bi piso ditu. Lau gela da. Bruno. Hiru patio. Dago eskola. Bat, Bi. Bigarren eraikina da. Hemen dago zuzendaritza. hau da jantokia. Laugarren maila, bosgarren maila eta seigarren maila dago hor. Eta bi urteko gela da. Hiru urtekoa eta 5 urteko. Eskola polita da. Eta lagunekin jolasten eta ikasten dugu. Eta ondo pasatzen dugu.